時を超えた夢を見る静寂の海に抱かれて鳥や雲を見上げては儚い命燃やした幾千の朝に光が向かう場所へ羽ばたくんだろう願いを放つ時は今果てなき夢を乗せたフロンティアへ遠く遠くが銀座スカBueno, la 1 que me vengo de vuelta en Kerbal Space Program gehiagorekin, dira bat. Vale, ondo entzuten naizela, primeran, hori oso garrantzitsua da. Bueno, hemen da de vuelta en Kerbal Space Program gehiagorekin, badakitatxo atzo izan zen, edo enoen egun egin nuela Kerbaleko zuzenekoa, baina emozionatu egin naiz eta Kerbal gehiago nahi dut. Baina orain gokoan, Robert bat egingo dugu eta Robert hori ebera bidaliko dugu, bale? Kontuan izan behar duzue, eberen atmosferaneko potola dala. Konturatuko zerie, claro, orain dagoen atxo, beste guneko zizuen duten bezala, erori beharko dugula zehozer babesteko, eta. Bueno, hemen dago egiten Roberra, bale, erdizka dabil. Ingo dudana izango da, hau, eskat konpensatzeko pisua, hemen atxera pota. Jarriko dizkiogu paratxuteak, vale. Hostia, kriston handiak dira, vale. Jarriko dugu igual paratxutea gogoian eta listo, eta estu egingo gara. Hau, eske hau handiak izango da. Eta hau be, kriston handia, vale, epa. Jarriko dugu paratxutea honeiko ona dala baita ere. Crash tolerance tanto, vale, semi-deploy, zergonderatxe gero, eta fully deploy. Badiko mazazpe, hau hobeagoak dira. Torra tal metro, gehiago geldituko gaitu. Eta dago den variante dela, hau. Fully deploy, effective diametro, zazpiko mazazpe, hau, kriston. Mierda da, zazpiko mazazpi metro. Hau nahiko nadala baita ere. Vale, jarriko dugu paratxutea. Eta nahi zintzaren aldetik, hau sandboxa, bale, hau da sandbox hemen opzioa, bale? Eta ez du asko importa, baina, bueno. Bueno, bai, ikusten duzuen ez baita ere mod batzu jarri ditut, bale, beraz, ondo. Hau da landing zen. Vale, baina hau da orbitan. Hau da zure jaskan dut beda orbitatik. Hau da teleskopio bat. Hau da sismografo bat. Sismografo antzekoa. Hau zer da, solar particle. Hostia puta, zelako trasto Untersession, milor zelako trasto arraro gauden, chaval. Exokervin core drill, hau zer da, exokervin core drill designed to collect subsurface core sems, bale, hau da zera. Vale, aguran joango da. Peskatatzera dago pisua. Eta horreka, bueno, nahiko ondo horrekatuta dago, bale, ondo. Hau zer da?
Kamera bat. Ne. Jarri dugu. Scan software layers of the surface to detect any hydrogen molecules within specifically searching for water. Madre mía. Daude kriston anomalous signal sensor. Termometro bat. Jarri behar diogu. Hau da... Satelite hau da orbitan. Daude kriston aparatuak eta berdea ezakit ez da. This is to study the surface and composition of planets. Vale. Hau jarriko diogu. Ez behan gustatuko letxeak jartzea, baina komplikatu izango da behan jartzen badigu. Jarriko diogu hemen adibidez, alde honetan. Ya que alboak utxiko dizkiogu libre. Hau da... sismografo bat da hau. Hau da laser bat. Hau da geologia... Epa. Konjun barko litzatek edo. Behan jartzea... Bueno, behan aurrean jarrita be... Nahi dut... Hortxe adibidez... Ondo joango da. Vale, Aldatu egin dut hau, ezta? Bai, vale, ondo. Dena ondo doa, primera. Zer gehiago. Jarralego, betik hau da Space Scanning Module. Soy la atmósfera que no sé eso. The planet or moon, de sempre. Increase the accuracy of orbital solar scanners. Vale. Adibidez. Hor. Jarriko diogu hemendik, adibidez. Real diogu. Oceanografo bat, chaval. La hostia dagoen gauza. Crocodile Container Pod. Honetako bate jarriko diogu. Hau da komunikazioetarako. Todo ve como... Eso da survey scanner, hau da orbitu. Vale, antena gisa. Hau da hauberena. Joder, claro, kriston... Epa. Kauen sos, hortza. Baina da, direra kriston antena. Sos. A ver, esan geratzen da. Vale. Vale, a ver, gorde egingo dugu eta frogatu egingo dugu hemen. A ver, zelan doan gure rover hau.
teorian ondo joan behar da, Epa, erratu niz, joder. Bale, atxean pisu gehiagi dauka. Edo, ez igual, azer hori agatik izan da. Osa, eskar geldo joan beharko gara. Behar bada atxean pisu gehiagi dauka, izan daiteke. Bueno, ez doa txarto. Igual hau pisu gehiagi da loberrentzako. Natzatuko ditugu. Adibidez hau, log pressure data. Bueno, ondo doa. Vale. Vale. Hau adibidez. LOL. Igual, hostia. Que harto, laser hori kriston la harto da. Zaska! LOL. Ez dago txarto. Bueno, hau ja nik ja ikusi nola doan. The binary platform is not suitable for atmosphere. Bale, eso izan behar da atmosfera, bale, hau kendu beharko diogu. Beste guzti ondo da, ba laserra hortik hemen jarriko diogu. Bian joan beharrean. Edo hemen, edo hau hemen eta bestea hor. Bizkat, kenduko diot hemenik baita ere, eta jarriko duzkatu nago. Hau zaigu balio. Eta hau behar bada hemendik jarri eta hobeto. Posizioa raroan jarri dute. Pizko bat erdirago. Eta alboetan behar bada beste pare bat panel solar jarriko dizkiogu. Adibidez. Pizko bat onago. Eta zeu pizko bat onago. Hola, adibide gisa. Hortik adibidez. Hau izan daiteke Robert polita. A ber, ea zelan doan orain, eta ja horrekin ja hasiko gara nabea diseinatzen. Hau eramateko nabea, klaro. Hori ja beste movida bat da, epa. Al pizkatatxera doa. Antzeko parecido. Baina ondo. Ondo doa, nahiko ondo doa egia esan da. Kontu zibili basari, hauek gulpilago super onak dira, baina kontu zibili basari, Vale, ondo doa.
beste planetatetan joateko ez dago bat ere txorto. Vale. Orduan, orain, let to launch, ez to launch ez, gauen sos. Lebertitu behar dugu... Ona. Vale. Orduan, orain dator, hau gorde. Ona. Orain dator divertigarriena. Hau, 53.000 balio duen katxarrotxo hau, ebera bidaltzea. Orduan hemen, kargatu behar dugu lehenik eta behin loberra eraman alizateko. Josatzen gara ona, SPH hauetara. Berositez. Eratzen dugu lober ebe eta loa. Bueno, hemen deko gure... Epa. Katxarrotxua. Behin azten da divertigarriena. Lehenik eta behin. Egin behar duguna izango da. Hemendik. Estruktura. Hemendik. Hauetako horren, katxarroren bat jartzea. Hain, hor. Bar bada laser hori. Piskata horrela, bale. Orduan, orain behar duguna da. Hau bezalakoa, baina txikiagoa dana, ez dakidala non dagoen. Daiteke. Vale. Eta bukatzeko orain joango gara lehenik eta bain jarriko dugu hauetako bat estelitaten lagunduko digutelako eta orain hemen daudela uste dut bai, hauetako bat. Bale, hau dira babesteko, basekoki. Bale. Eta guzti hori geratzen zaigu barruan, babestuta. Hau, ja bien atmosfera zerkatuta guzti hau askatu egingo dugu. Izango dugu hau abesteko. Bien atmosfera zerkatuta guzti hau askatu egingo dugu. Vale. Osa, hau askatuko da lehenago. Gero hau. Eta gero paratxuteak. Vale, orduan guk egingo duguna orain. Koete. Save. Bale, guk egingo duguna orain froga gisa izango da jarriko diogu koetea. Eta joango gara gora. Jarriko diogu adibidez bale, baskotu barko dugu, enkontratzen ari naizela. Hau txikia da. Hau, eta orain. Ea honekin balio zaigun atmosferatik ateratzeko, ojito. Atmosferatik atera gargarera hau frogatu alizateko. Askatzen da, teorian. Hau askatzen da, hau, gero hau askatu egiten da, gero horkoa eta gero paratxutea. Bale, paratxutea. Segundo bat, paratxutea. Hor. Bale, eta horren jarriko diogu. Hau. Bale.
urre eta froga egingo dugu. Gure lehenengo froga. Hau ondo ateratzen bada, jarrai ditzakegu ja koetea ondo pentsatzen, ondo diseinatzen. Vale. RT eta gora. Printzipioz ez dut uste arazorik egongo denik, honekin nik uste zoran froga hau egiteko. Hode soinuaren barrera apurtzen. Vale, ondo, atmosfatik ateratzen ari gara. Ara, nor dator den. Vale, honekin soberan dekogu. Honekin soberan dekogu. Zeko diogu ja guzti hau da beroa eta gauza gehiagik orduan ez dut honenik. Vale, ja askatuko dut hau. Eta gora. Behin atmosfera zerkatuta, hau aska dezakegu. Gero beste guztia askatu. Zer da hori? Eta 8.000 metrotara. Edo hau. Hauetakoren bat. Hauetako bat, the bit bat. The bit. Vale, horra goaz bera. Teorian printzipioz hau ustut askatu dezakedala. Printzipioz hau ja babestuko nau nahikotxo. Nik ez bana biltzartu, bestera gero egingo dugu. Zuzio betatzen basai horro berrarri, gero egingo dugu beste frogatxo bat. Beste ideia bat, ez, porque hau askatu behar dut bai edo bai. Orduan, lehenago edo berandago askatzea bost. Bale, hor gaude sartzen, hau doia da atmosfera. Edura murrizten. Vale, badirudi ondo doala, ondo funtzionatzen ari dela. Ez dagoela arazorik. Badirudi ez dagoela arazorik, vale? Txarren aia zerkatu dugu. Askatu dezakegu eta parratxita aktibatu. Vale, primeran. Orain gauza da ea zelan paratu egiten den lurran. Argi aktibatu berdin zaigu argi aktibatzea edo ez dugu asko gehiago edo beto ikusiko. Vale, horko bekoa be askatu zaio, primeran. Vale, orain da lurrara jaistea. Ja, pizko bat pesatuagoa da, baina teorian ondo heldu beharko litzateke. Teorian. Praktikaia eguna joan data bitartean zelan da guzti hau, primeran. Vale. Post dena ondo joatea. Bueno, froga hau kriston exitazoa, Kriston exitazo. Froga hau kriston exitazoa.
Eta paratzute honekin, ondo, oso ondo. Orain ea zelan ikutzen duen lurra, dela beste lehengo punto garrantzitsuena, eta horrekin ja, frogatu beharko dut dira batetan. Batetan txeko dugu. Venga. Txiko zara. Bueno, gutxienez lurreratzeko era, exitazo total. Hori oso garrantzitsua da. Pera, Baina gutxi falta da, metro gutxi. Lasai, baketa luzetxoa dala, baina ezin dut asko zere gehiago egin. Ezin dut abiadura gehiago emon. Bestera emango nioke. Lurreratzeko abiadura oso ona da. 4 metro segunduko. Gauza da gulpilak ezaputzea, ez ezela horrerako printzipioz, abiadura horrekin ez dut uste. Baina, bueno. Beste da planteatzea roberali nolabaiteko oinak edo jartzea eta listo. Vale, badago iaia. Contacto. Primeran. Contacto ona. Dena ondo doa. Hau aktibatu beharko dugu. Beti erabiltzen dugunean. Lo queremos total. Vale, ipo. Kontu izan behar dugu hori bai abiadurekin. Vale. Dena ondo, vale. Dena ondo, orain arte dena ondo, primeran. Vale, orain ja diseinu egokia egin dezakegu ebera arribatzeko. Orduan izan daiteke. Hemendik hauetako bat, lehenik eta behin RCS batzuk. Hauetako bat, kontrolatzeko hauek. Hau izango danez azkenengo motorea jarriko diogu. Hau adibidez. Vale. Orduan jarriko dizkiogu estrukturalki hauetakoak, ez dira munduko berenak, hauek dira hauek eta bar, baina hauek tarte gehiago usten dute. Hori nahiago dut tarte gehiago izatea. Piso gutxi gora bera, saiatu behar gara mantetzen erdialdean, Gutxi gora behera. Vale. Hauetakoak.
Metik. Hori txiki gertzen zaizkie. Baina, bueno, eske ez daude haien tamainoko RCS-erik. Aerodinamika. Aerodinamika pizkat zainduko dugu, porque bestela... Turutun. Vale, eta bera. Jarriko dizkiogu. Hauek. Vale, orduan, teorian eteatzen dira hauek. Eta gero askatu, gero hau. Askatu. Hau askatu. Gero... Hau askatu eta platzuta, vale, ondo. Hor arte ondo. Vale, strukturalki menibatuko dugu. Haien artean. Haien artean. RCS-ak eta lakoa jarriko dizkiogu. Eta orain guztioneri laguntzeko patxipara. Kaskoen bateria. Vale, guztioneri laguntzeko orain jarriko dioguna izango dira estatu solidoko koete batzuk. Jarriko dizkiogu hauek. Hortik gutxi gora bera. Eta jarriko dizkiogu hauek. Behar bada bat baino gehiago. Jep. Ona. Eta ona. Jarriko dizkiogu. Amen. Hauek ez. Hauek. Hor. Eta hauek. Hemen. Eta orain aerodinamika. Eta printzipioz nik uste kriston gauza guztia mierdatxo hau eramateko kontrolatzen sari ezta. Ah, bale, eguzki panelak. Ojo, lehen gogoratu dut. Eguzki panelak jarri behar dizkiogu bateriak eta bat kargatzeko. Ojito. Eta behar bada baita ere, bada espada. Guzti honetan. Bateria pare bat ekstra gehiago. Txikiegiak dira. Hau. Habain, claro, hemen ezin de... Vale, listo. Hor ezin de izan behar da. Izan behar da, honen azpian. Bestela, gero, ezin izan, ez digu egingo lau mion. Bada, espada pare bat jarriko dizkiot. Zeren guzti hau, ona. Vale, orain bai. Orain jagoaz ona. Jatzen dizkiogu lau. Zan dugu hauek. Jarriko dizkiogu hau. Hau. Eta hau. Eta baita ere jarri beharko dizkiogu eguzki panelak. Hori hemen, goaz, honendik,
Jarko dizkiogu hauek. Zeren eta gero... Launa, vale, primeran. Vale, ba, teorian, guzteo printzipioz, ja saiatu algara, ebera arribatzen. Ea lortzen dugun, ebera ailegatzea. Ea lortzen dugun. Bestela, pentsatu beharko dugu... Vale, ja ikusten dena naiz, fallo bat. Direla kable estrukturalak, koetetan ez izkio dala jarri kable estrukturalak. Vale, printzipioz, guztionekin printzipioz amaitu behar dugu edo beko orbitan edo hurbil. Vale, a ver. Ez dut hartu kablea? Vale, orain bai. Ona. Hemendik ona. Eta hemendik ona. Gero. Hemendik ona. Honetatik ona. Hau oso garrantzitsua da, Osea, hau asko marka dezake, kable hauek jartzea eta ez jartzea asko marka dezakete, Beraz, nik zuek izango banintz, kauen sos. Nik zuek izango banintz jarriko nituzke, Vale. Vale. Ona. Hemetik ona. Eta hemetik ona. Vale, gutxu gora bera, Igual ez daude denak, ez ezer, baina bueno. Bitu, 53.000-tik, osea, behar du 326.000ko koete bat, lortzen badugu ebera arribatzea bestera, da, suma izige. Eta hau da rover bat bidaltzeko, txabal. Osea, kasina. Vale, RT. Kauen sosa bastu dut, vale. Hau hemen. Hau hemen. Hau hemen. Eta hau hemen. Gero, laurak askatzen dira, eta hauekin be ona laguntzeko. Eta erdigunera hortik. Vale, ondo. Ondo hasi da. Hauek igual badez, bada banatu egingo ditut. Bueno, ez, perdida. Vale, ondo doa. Momentuz ondo doa. Momentuz ondo doa. Koete hauek nahiko potenteak dira, Uste ala ez. Hortze, nabitzen da, pizkat frimak jose egin zeizkitala, baina bueno. Vale, ondo doa. Oso ondo doa egia esan da. Txarren naia zeharkatu dugu. Eta oso abiadura egokia dara mago. Vale. Vale, ondo. Aurrera.
Vale, abiadura ona. Oso ondo doa gauza. Honekin lortzen dugun eguzkiko orbitan edo gutxienez ebeko orbitan jartza. Ebeko orbitan izango litzateke la hostia. Eguzkiko orbitan ja konformatzen naiz. Konformatzen ez beste honekin nahiko ondo irabatu algarelako ebeko orbitara. Vale. Alanda ere jarraituko dut, naiz eta pizkat luze egin jarraituko dut ikusteko nora harteltzen garen guzti honekin. Vale. Venga. RCSak egia izan da, asko ez ditu bela, nahiko irtera zuzena izan da. Nahiko irtera garbia. Gasolina askoz ere gehiago beharko dugu, konturatzen ari naiz. Vale. Listo. Hori eguzki orbita da. Eta gutxi gora bera erdia geratzen zaigu. Pizkatxo bat gehiago. Vale. Erdi horrekin joan behar gara eberaino. Kriston maniobra dala. Vale. Orduan, ebe bat barrura da. Zetaz target. Angelu pizkat latza dauka baita ere. Baina saiatu algara, Kerbin. Kriston behitu zer nolako maniobra egiten nabil. Vale, ez. Vale, lehenik eta behin nodoa aldatu beharko dugu. 2,1. Ez, kontrakora. 0,6. 0,2. 0,4. 0,3. 0,2 nahiko ondo dago, 0,2 be nahiko ondo dago, baina 0,2 hobeto. Dekogu 5 egunetan maniobra bat. Nabaritzen da eguzkiko orbita dala. Aldatu dute. Vale, 2 egun. Egun bat. 3 ordu. Egia esan da, ez du horrelako orbita batetan ez osko importa, bale? Hori, ordu baten edo pizkat pasatzea edo pizkat denago egitea berdin dago. Bale, ez delako kriston orbita txikiak, ez oso basuak ez ezer. Bale, hortza adibidez.
listo, adibidez, badeko nodea 0,2 eta orain ideia da hemendik adibidez onda zazpi egun, ojito ba, hau txikitzea vale eta kontaktua egin arte behitu zein osea, iaia morekin egin dezakegu no, monaiko mon ez naiz inoiz egon eben bai, baina vale hori da dekoguna hor osea, kriston maniobra da, kriston maniobra onda zazpi egun hemen bai marka dezakela pizkatxo bat, kasu honetan, vale? Bueno, onda zazpi egun aurrera gasolinaz nahiko ondo gaude vale, asai hiru egun falta dira oraindik, pizkat hurbilduko dugu zetiaga pizkat joan dela baina etzen duzue, hemen egun bat direla 5 ordu, vale? Kontatzen basarie hor argitar ez gaude Kerbinen, vale? Horrita txikiago bat da, osea, handiago bat da, baina hiru ordu, 2 ordu ordu bete sortzi, zazpi, zei, bost minutukin hasiko gara adibidez, hemen ez dakizen bat erreko dugun, hemen hau da kriston maniobra latxa nahiko txorreko duguna eta igual hemen geratuko da bidaia, igual kriston maniobra potentea da eta ez digu emango desde 1 litro ez digu ematen que va listo, acabo gasolina monoproparekin ez digu ematen, vale gasolina gehiago behar dugu gasolina gehiago behar du vale, gasolina gehiago behar du orduan arkitzen dago, baina lasai, guzti hau, ona eta guzti hau, ona eta hauek, ona. Ideia bat izan daiteke, hemen gasolina gehiago jartzea. Hauetan, bale? Bala, hoi itzen dio 1600. Ez dakit monopropa ez dugu behar, egia esan da, ez dugu izan behar. Bale, eta gero aerodinamika zaintzea oso garrantzitsua da. Orduan hau txikiratzen zaila, baina gutxienez, zehose zer baino be. Eta garen estruktura.
ona. Ona. Hemendik ona. Hemendik ona. Kauen sos! Hau da kerbal joko honek daukan gauza pizka bat konpondu behar dutena. Vale, bueno, ea horrela. Venga. Ea horrela gutxienez, saiatuko naiz froga txikia egiten, Saiatu naiz bakarrik koete solidoekin gora egita edo laguntza oso minimo bat. Gasolina asko ere gutxiago erretzeko lehenengo honetan, lehenengo stage honetan. Ahora, venga. Nahiko beldu, baina gora doa. Ondo. Besta kendu dut murrizteko gasolina. Gasolina bakarrik lahelko dugu. Alanda ere... Bai, abiadura du hartzen, baina... segunduro. Tenau, tope kaina. DNR arte, tope kaina. DNR arte edo... eske ez dugu esta atmosfera zeharkatu. Osa, atmosferak lehenengo zatia ez dugu esta hori zeharkatu, txabat. Bueno, nahiko lindo, nahiko ondo. Abiadura ondo doa hartzen. Abiadura bikaina egia esan da. Ea gutxenez honekin orbita batetan jartzen, osea, eguzki orbitan jartzen gara. Eta horregia nahiko txorrezten digu. Lehen erdikoarekin amaitu izan dugu orbita hori. Vale, hau ondo doa. Baina ez da helduko. Ondota baina ez da helduko. Edo bai. Que va. Ah. Hace putada. Vale. Koete solido gehiago jartzen dizkiogu hasieran. Behar bada. Jarriko dizkiogu denak hasieran erreko direnez. Launa. Hemen itxatzita. Koete solido extra. Baita ere kontuan izan behar duzue, gero eta gauza gehiago jartzea, gero eta pisu gehiago dala. Horrek be kontuz. Gauza horiekin, bale? Abona. Bale, guzti hau. Ona.
Guzti hau ona eta guzti hau ona. Venga, frogatuko dugu hau. Zordu da, batak eta hogeita bost, bale, bizkatzu bat gehiago ordu bi eta erte naiteke. Ea lortzen dugu nahi bera bidaltzea lober hau. Ez nuke nahi bakarrik. Kriston hogei bilo. Gazak super ondo egin da gaude. Benetan. Igual txarrena gutxienez gaizarkatuko dugula, eta hori ondo da. Errun metro segunduko abiadura. Bizkata aurrera joan da dago, baina bueno. Esto asko zula bez. Momentuz. Propenengan bukatzen denean jau beste moida bat izango da. Fuera. Oneri kaina. Bueno, nahikotxo kendu digu koete horiek. Hori baina berrituko dugula distantzia asko egin dugulako. Lehen baino asko ze distantzia gehiago eta hori baina berrituko dugula orain. Ahora kondo doazte, primeran. Orain asko zere hobeto. Alanda ere... Onarte, hombre, ondo egin dugu koete sloidoekin, onarte sarkatu du lehen hemendik geratzen zen, eta orain onarte distantzia guztiago egin dugu baita ere koetekin. Eta hori behin nagerituko dugula, gero. Baina... Alanda ere... Alanda ere, amaitzeko zorian daude, Gasolin guzti hori amaitzeko zorian dago. Vale. Vale, ondo, orain bai, orain primera ondoa. Gainera lortuko dugu gutxienez delta V-arena zuzentzen hastea. Vale. Orain jarriko dugu ebe helburu. Z target. Eta bitik -1,9 -1,1 hemen -1,1 vale, primeran lau egun maniobra hori egiteko eta ez da oso maniobra potentea eta hori ondo datorkigu hori. Vale. Hortxe. Vale.
Lau egunetan maniobrari egin beharko dugu. Hiru, bi egun bat, bost ordu, bi ordu, ordu bete. Vale. Hasiko gara, kaina emoten. Vale, badirudi aguantatuko duela. Abitu, badago 0,0an. Primeran. Mira, es pizkat gehiago. No, 0,2 onargarria da, 0,2 onargarria da, beraz, hor mantenduko dugu. Eta orain, hemendik adibidez, nahiko hurbil dala, adibidez. Maniobra egingo dugu. Oia maniobra potentea da. Bitu, hemen adibidez. Erota onago. Vale. Orduan, igual hemendik eginda. Punturik urrunenean gasolina nahiko txorrostu dezakegu. Eskatu nago etorrita adibidez hemen. Vale, hortxe adibidez. Badekogu eta ditu, maniobra nahiko txikia geratu zaigu. Maniobra nahiko txikia, lehen baino askoz ere txikiagoa, lehen baino erena. Eta hori nabarituko dugu, hori asko nabarituko dugu. Vale, hortxe. Eta orain bitartean, dena ondo doala konprobatuko dut, bai. Zenean, entzuten zait, ondo doa. Etorrita. Vale, primeran doa, hori hona da. Dena ondo doa, hau ez diteman frame jauzierarik, ez ezer, vale, primeran. Aprotxatuko dida batetan, barkatzen bai dazu, WhatsAppetik zezaten jaten behiratzeko dida batetan, porque jendea kriston pesatua da. Vale, 333 egun. Ia urte bete. Egin beharko dugu aurrera. Eta debrit horiek gurekin paralelo datozte, edo ez peskatu urrundo dira, ez da. Non baitera, baina peskatu urrundo egin dira. Vale, primera. Estera gero maniobrak egiteko eta bar, kriston movida da. Vale, 300... Hogeita... berreun egun ja. Berreun egun, Osea, ojito, ez dela zer gutxi, berreun egun maniobra bat egin ahal izateko. Deko deposito dana, gainera ez da oso maniobra potentea, primeran. Azken fina misioa urte bete. Ja, ematen duena baino... Abiadura
bikaina dara magu orbita, euskal orbitan egoteko, Osea, eta gero eta onago, gero eta harinago, eta gero onago, eta gero eta geldoago. Oda, orbita, euskitik gero eta horbilago, abiadura gero eta handiagoa izango da. Vale. Sei egun. Lau egun. 3 egun. 2 egun. Orduak. Vale. Eskameria eman diogu oraindik. Eta 5 minutu edo, kalkulatzen dugu eta 1 minututan, zure asko gutxiago izango dela. Vale, pizkatxo bat gehiago, hortik. Hasiko gara kaina emoten, ditu segunduak, osea, bide honetan 20 segundo. Osea, zuek ideia bat egiteko. Animo, mesetes. Bizkatxo bat gehiago. Vale. Listo, hemen deko ja eberekiko kontaktua. Vale? Hori da eberekiko kontaktua ja. Eta gero egin barko dugu beste maniobra bat EB-ko orbitan sartzeko zuzenean. Osea, ja ez EB-ko orbitan bazik eta EB-ia guk bere ganatzeko. Osea, EB gure nabea bere ganatzeko. Eta hori hasiko da azkenengo fasea. Zenbate egunetara gaude. Probeta 12 egun oraindik pizkatu hurbil gaude. Ebe ikusiko duzu gaurkoan, azkenean. Orain azkenengo momentua kriston fiaskoa da, supertxat ateratzen da, roderra lehertu egiten da, hila de Dios, eta jubilatu behar naiz joko honetaz. Vale, periapsisa 80.000, zuek kontuan izateko. Vale, hemen periapsisean egingo duguna izango da maniobra bat. Hau da murrizteko. Lehenik eta behin sartuko gara eberekin kontaktuan. Vale. Hemen gaude, hau da EB eta bere jargia, Gili. EB dago hor. Eta guk hemen maniobra bat egingo dugu, pizkat potente izango da nazurazki. Mila. Epa. Cago en txotx. Joder. Eska komplikatua da hau, punto netara alduta. Jode! Zati joaten zait, tio. Ez da izango bug bat, ez da. Joan egiten zait!
Ahí bala, hostia. Bueno, orduan bestera batera egingo dugu. Guk zuzenean jarriko gara retrogradean, bale? Abiadura murrizteko. Osea, abiadura eta orbita aldatzeko, eta eberen orbitan saltzeko, bale? Hementxe jarri behar gara. Tantekin lortzen duguna da abiadura murriztea. Bale, orain ingo duguna da periapsisera arte hurbiltzea, eta gero kaina emon. Justo. Periapsisetatik pizkat pasatzen baserie, perlurrik ez, kaina emango diogu. Kriston pillo gaude abiadura murrizten. Kriston pillo. 1000 litro oraindik ondo. Hain ja periapsisan nahikotxo gaude. Azken finean gaude apoapsis bat sortzen gure puntuan. Vale, eta listo, honekin eberalduko gara. Listo. Horrekin ja, lertu dugu baita ere, ez dago eberen apoapsisa dekogu ja, ebe berton, eta ez dakit entzertan hon ikusiko dugu, baina bueno. Ez que horrein pilo bat jitxe behar gara. Vale. Beitu, ebe da hemen dagoen hau. Hori da ebe, eta beste eguzkia, eta beste egu. Nik orain ingo dudana da, pizkat hemen geratzen den gasolina gero aprobetxatzeko. Pizkat orbitara, orbita atmosferan sartu baino lehen, pizkat abiadura murriztu. Ja da, soberan dekogun gasolina hau aprobetxatzearen, Haude pizkanaka, eberuntz. Espero gutxienez uretan ez jaustea, porque uretan jausten bagara arazo bat izango dugu, Todo de kriston abiadura hartzen beruntz. Pizka bat komplikatu izango da jakitea non jausiko garen, baina, bueno. Espero dut uretan ez jaustea. Espero dut. Porque bestera komplikatu izango dugu. Badirudi ezetz, baina nik ez nuke guztiak nirekin izango. Nik pizkatu urrun gaude. Berbada jakiteko esaktuki. Honen teorian lurran josiko gara. Vale, hori hona da. Esonalde honetan. Beraz, momentuz. Vale, hortxe. Beraz, momentuz, ora aguantatuko dut. Gutxinez lurra ondo ikusi arte. Ez nuke nahi. Eberen atmosfera ez dut onda piku milan azten zala. Uste dut, Igual ondo ikusi arte lurran josiko garera ziotkain emongo. Vale.
Itu ze polita beren atmosfera. Hori barrutik ikusita super polita da, Bale, orain nik uste ja, zial naizera, orain nik pizkat gehiago aguantatuko dute, baina nik uste ja, ia, nahiko argi dagoela. Josiko garen, beraz. Vale, listo. Hau fuera. Ja, horrekin ezin dute zer egin. Eta nik ja, bueno, esposizionetan jarriko naiz oraindik. Aiadura gehiago. Busteko, eta oraindik hau ez dute askatuko, bada espada. Orduan beren geratzen zen gozu bakarra da eskoa gurutzatzea eta ondo ateratzea atmosferaren zeharkatzerakoan. Eunda marmila. Edo, igual 40.000 metro bakarrik. Ez que ez dut gogoratzen esaktuki. Epa. Pero Mario horrek babesten gaitu, teorian. Io, atmosfera oso potentea da, txabal. Neko ondo dabil aguantatzen, Buah! Vale, ja, temperatura jaisten nahi da. Vale, ondo, primera. Vale, primera. Vale, primera, ondo doa. Vale, primeran. Buah, txarrena zeharkatu dugu. Jazta, lortuta. Gure helburua lortuta. Lortu egin dugu. Lo berra eben dago. Jazta. Vale, hau aska dezakegu da. Horrekin ideia bat egingo gara. Salduko dut. Bestak beste. Hortik mantentzeko. 400 metro, nahiko beran egongo da, Segurazki, nik uste 3.000 bat metrotara. Nik uste, baina, bueno. Ez lo berra eben dago, hori garrantzitsuna da. Bat, 2 kilometro, neko behan egongo da, gutxenez 10.000 metro. Haize, ebek daukana, da direla kristona ize galanta. Zergatik ezin dira ekarrik panelak 6 edo pakeko paneloiak ezin dira ekarri. Baina ondo 2,6 metrotara, peskat, harinago emango diogu kaina. Platxutea aguantatzen da, hori da garrantzitsuena. 2,2 dira, 2,6 2,6 dila 4.000 baino gutxego ja. 2,7 2,8 hori ja 2,8tan, ja gutxego. Bale, guk ja zabaldu ditugu paratxotea zabaltzen da. Horrez nahi du 5.000 metrotara gaudela lurretik.
Oda 1000, bederatzireun, zortzireun, zazpireun, bosteun, laureun, hirureun bat metrotara dagoela. Eta berrebota behin dago edo, zete montera da hori. Iso zer da rebota behin dagoena, bueno. Ondo. Bueno, Roberta badago. Eben. Hori oso gauza garrantzitsua da. Ai, ama, ze polita den ebe. Niri ebe benetan da, igual gehien gustatzen zaidan planeta. Bitu esaten dizudan. Nire bada da gehien gustatzen zaidana. Ogode itxasotik superurrun, baina guen. Eda nire ustez polita, nire atmosfera rosa hori da benetan polita. Ezin dut abiadura gehiago eraman, hori da kriston putada. Bale, aktibatuko dut. Bale, dena ondo doa, ez da? Bai, dena ondo doa. Urte bat eta 110 egun ona heltzeko, txo? Ojito. Paratxutea. Urte bete eta 10 egun, 110 egun. Bitu ja lurra ja nabaritzen hasi da. Oso abiadura, osea, Kerbinen baina asko zera abiadura hobeagoa daramagu gelditzeko. Primeran. Benetan, primerakoa. 3,... Ai, bak ez gastu zenan erostea. Me cago en la hostia puta. Dengo izan erosketatzuk egitera joan egin naiz eta oso ataztu dut. Vale, listo. Maria izatuta olan gero lanetik ateratzen danean eros dezake. Bueno. Ja, bago benaiko urbil urretik, Jode, eske, hau da, paratxutaren movida hau da, baina, bueno, gutxinez, jode, abiadura desentean jisten gara. Beste, panituen beste sistema batzuk antxinan, ebera ez naizen lehenengo aldia, eta neukan beste sistema bat aspaldi, baina kriston plataforma bat da eta, nire palo. Kriston plataforma hori hobeto ez. Hau asko zere sistema, bat batean dakorritu egin zait eta esan dut, egingo dut holan. Eta hau asko zere sistema, asko zere hobeagoa da. Baina, diferentzia askorekin, Ez dut horrendik 2000 metro geratzen direla, baina, eske ezin dut abiadura gehiago eman, bestela. Bestela abiadura gehiago emango nioke, baina eske ezin dut. Heitxi! Kabroi olakoa, heitxi! Eben gaudela! Hau beratibatuko dugu, tal. Ai, ze polita de nebe. Nire gusturako kriston polita da. Oso polita. Bitu, 3 metro segunduko abiadura. Nara mogu. Bueno,
Hau ja, egiten dugunerako gure Space Program seria, espaldi egin nahi dudala, eta egin behar dut, hasi behar naiz. Nabe hauek gero parte batetik bestera, kopiari pegara egiten ditut, diseinuak, eta lan jagerorako baditugu, nahiz eta igual, gauza konkretu batzuk igual aldatu behar izatea, ba, ezagite, adibidez, igual antena hau, ez dute oraindik investigatu. Ba, bueno, hori da beste gutxieneko gauza bat, ez, nolabaitan esateko. Gutxienez baseak, edo base batzuk, edo minimo batzuk baditut prestatuta. Ahi, zeur bil dagoen, ja, hori ikusten dugu gure itxala. Zein bil dagoen epe. Itxerako izango litzateke bat batean, nola, bestladurtarrak topatzea. Venga, ba, gaudela, gutxi falta zaigu. Ikuma sortzi, osea, baiodora galanta. Ba, gaude, ba, gaude. Ba, gaude, ia. Arribatu nintzaneko zain neukamarusina. Badagoela. Iale, hop! Arribatu egin gara. Hemen jasi algara proba egiten. Zaka lasertxo bat da. Toma por culo. Relative very high concentration of lithium are detected in the vaporized surface materials. Osea, litio asko dauka. Interesgarria. Collect sample. Zaka. Listo. 3 levels of metano eta sulfuroaz, sulfuroko dioxidoa in the core sample. This could be geologically in origin. Izan dezakela hasiera geologiko bat edo, osea, geologia edo momentuak egon zirela. Atmosfera oso densoa. Hau da laserra egin dugu, hau falta zaigu. Eta termometro. Seismic data. Tumba. Seismic effects from Neves interior reveal signs of potentially vast underground. Osea, behan izan dezaketela ozeano pillo. Epa, ez. Datu naiz. Vale, temperatura. Temperature range between very cold and hot. Osea, egun baino gradu gutxiago, porque esaten du ez duela. Maldan bera. Turututu. Zara, bizkadun restuko dugu. Zeratik ez nauka zurik egiten. Igual, honegatik. A ver. Frego bat egingo dut. Bale, ez da horregatik. Bueno. Gustau egiten zaio legea edo bidaltzea. Bueno, beharekin hau egiten dezakezue, bale? Abiadura murrizteko.
Ui. Hona lortu egin dugu. Rover bat jarri dugu. Eben. Ba, onarte joango gara Space Centerera. Rover bat, Eben. Zein ondo sentitzen. Gogoak ditu, bobatan elkurritu zeite eta esan du, jo, sesioneko bat egin nahi dut, baina kerbala polita da, baina zer ingo dut, plaz, eta misio bater, torri zait burura bat batean. Urte bete eta ostegun orbitan jada. Dara mate hor. Eta gure Roberta. Hau aldatu aldiogu... Nola zan hau aldatzeko? Zegoen... Informazioan edo ustu zala. Nola zan? Zegoen erabat hau aldatzeko, Egin nuen estazio espazialarekin. Igual joan da eragana. Ba, zegoen erabat, baina ez dut goratzen zein zan. Aldatzeko eta jartzeko Robert bat dala eta ez. What? Vale, ez dakit hemendik zan. Klinein bezel. Hori da, hemendik zan, vale. Robert. Robert ebe bat. Onartu. Eta orain ja dago jarrita Robert baten izena gisa. Horain honagoaz eta agertuko zigu Robertaren simboloa. Hori da. Primeran. Eguzkiko orbitan. Ja, menazio hemen txatarra usten eta dana. Txatarra momentuz kenduko dugu. Mantenduko dugu kontrolatzeko bi nabe bidaltzeko, osea, estazio espazial bat izateko eta Robert bat bidaltzeko 11, osea, eta gero hortik apurtu duguna. Kristonekoa da. Bueno, en fin, espero zuen gustuko izatea, gustuko izan bat zuen epak izan bat zuen, zaindu eta hurrengo arte lagunok. Agur! Guっと水を飲み干し夕焼け雲見上げるのさ今日も一日変わってがいい路中の下を帰ろうやることだらけで手張って無理をしてつまずいても何か叶